Naiz irratian, bigarren kafea. Astelenon bigarren kafezaleok, bai, badakigu gogorra dela, ordu aldaketa, astelen goiza, zeru ilunak, baina lasai goizean ekialdeko eskualdeetan hasieran euria egin dezaken arren, atertzera egin eta ostarteak zabalduko dira laizter. Beraz, lasai ibili gaur Gernikara joateko intentzioa duzuenok, urriko azken astelena da, eta horrek badakizu ez zer esan nahi duen. Azoka berezia. Euskal Herriko nekazaritza azoka garrantzitsuenetakoak milaka pertsona erakarriko ditu aurten ere. Venga, Inigo June, ze jana nahi dezue? Ze begira, postuen artean gaztagileenak izango dira ugarienak, baina baita ere, ogia eta euskal pastelak ere. Hei azoka, egunatuko gaur, hauzoan, nire balkoitik entzuten da, burnien arteko zaratak, atontzen postuak ornitzen, zentzuen ospakizuna, koloru zaiak, ez natzerako prestena. Azoka egona, auzoan, jende guztia gortzen da elkar, nire ikendoa jako arreak, mundari nire unedian. Azoka egona, atzo euri jauna. Jaun Andreok, abestia eten egin behar dugu. Azken orduko albiste bat emateko. Arratsaldeko 4 jakinarazi digutenez, Marte planetan goritasun gasezko leherketa batzuk ikusi dira, eta leherketa horiek behin eta berriz gertatzen ari dira. Espektroskopioaren arabera, hidrogenoa da, eta gas hori oso azkar doa lurrerantz. Bilboko astronomia behatogiko adituek suarma baten sugar urdinak balira bezala deskribatu dute fenomeno hori. Informazioa ematen jarraituko dugu. You wander down the lane and far away, leaving me a song that will not die. Love is now the stardust of yesterday, the music of the years. Jaun Andreok, informazio gehiago daukagu. Beste 3 leherketa egon dira Marten. Eta beste albiste bat hemendik gertu. 4 aldera, objektu bero handi bat ustez meteoritoa izan daitekeena hemen gertuko baserri batean erori da. Argitasuna ikusi eginda 100 kilometroko erradioan eta talkaren zarata ere inguruko hirietan entzun omen da. Gertaera honen ezoiko izaera dela eta Pearson astronomo nabarmenarekin elkarrizketa bat antolatu dugu. Hemendik gutxira Princetongo behatokian elkartuko gara berarekin New Jerseyn. Ordura arte Ramon Raquelloren eta bere orkestaren musikara itzuliko gara. Si supiera que aún dentro de mi alma conservo aquel cariño que tuve para ti. Quién sabe si supieras que nunca te he olvidado. Horrela hasi zen gaurko egun ez duela 85 urte Orson Wellesek egindako Munduen Gerra irratsaio berezia. 1938ko urriaren 30ean Estatu Batuetako biztanleriaren zati handi bat izutu egin zen CBS irratiaren emanaldia entzutean. Bertan, New Jersey estatuan hasi zen estalurtarren inbasioa kontatu zuten, baina askok etzekiten H.G. Wellesen Munduen Gerra eleberriaren irratieko egokitzapena zela. Kontakizunak hain zirudien benetakoa kaosa eragin zuela, eta polizia komisaldegietan ohikoa baino dei gehiago jaso zituzten irratiak esandakoa egia ote zen galdetzeko. Egun ondo izola guztioi, Euskal Herriak atsekabeturik jarraitzen du Bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Joan zaitez temendik, Ez ditut kuskuseroak nahi. Aire! Izenik ez, baina
Bueno, nik ez dizuet hau eman ados. Guri horrelako zerbait gertatu zitzaigun, labankadarekin arkaitzkano hil genuen eta noski, jendea aztoratu egintzen Euskal Herriko idazle maitatunetariko bat akatzeagatik. Baina lasai, arkaitz ondo dago. Eta gu, ezain ondo. Oraindik ez dugulako sariri jaso podcastoragarri horrengatik. Ea, ze sari nahi duzu. Ricardo Arregi sari adibidez? Adibidez. Gaurko egunez jaio zen sari hori jaso zuen idazle bat, Gari Berasaluze. 1986 eta 1989 urteen artean, Euskaldunon egunkariako literatura gehigarriaren arduraduna izan zen, eta bertan egindako lanari esker, Ricardo Arregi kazetaritza saria jaso zuen 1988an. Bigarren eskuko liburu hartu eskutan, zenbat jendek egin dion paper leunari lastan. Azaro urruneko intifadak idatzi zuen Berasaluzek, baina azaroa ez dago bat ere urrun. Bihar bertan gaubeltza ospatuko du eta azaroan sartuko gara. Bukatu dadila urria bai, badakit hilabete aldaketak ez duela ereginik izango, baina zen onlako hilabete izan dugun, albiste txarrez betea egonda. Luis Gluck idazlea, literatura Nobel sariduna, hil zen 13an. Eta Iba Kamal Abu Nada idazlea hil zuten Palestinan. Eta Xabier Mendiguren bereziartua idazle euskalduna hil zen urri hasieran, esan bezala etor bedi azaroa. Noviembre susurra el viento sobre el frío que ya se ve. El sol se retira a tiempo, una victoria de color de miel. Hace tiempo que ya no compartimos opiniones, resúmenes de días los domingos, conversaciones largas en las horas. Heriotzak aipatzen hasita Junego juri sentitzen dut, baina aipatu egin behar dugu. Asteburunetan Matthew Perry aktorea hilda, Friends telesailan Chandler Bing pertsonaia antzesteagatik ezaguna. Ez ustean harrapatu gaitu heriotza honek, Perryk 54 urte besterik ez zituen. Friends telesaia ikusten hasi garen ontzat segulako zaplasteko izan da. Ez dut imaginatu nahi nola egongo diren bere ekideak. This way, your job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there. Baina tira urriak utzitako giro aldatu behar dugu, txiribuelta eman bar diegu egunari, eta horretarako pertsona egokiena Josune Belez de Mendizabal izango da. Gaztainak ailegatu dira gurera udazkenarekin batera izango da gaurko gaia. Esan bezala, azaro giroan gaude. Eta Leire Jeregi eta Ugaitz Arrieta etorreko dira, Hortzadar elkarteak inklusibotasunean egiten duen lana azaltzera. Andoni Lizeaga ere izango dugu eta inklusibotasuna ere ekarriko dugu, baina kirolarekin lotura. Hernaniko errugbi taldean duten proiektua zarituko gara. Prest, gora astelenak? Gora. Urriak 30 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, atzo piragua txapelketan azpi txapeldun izan zen emakumea June Romatetik barguren, egunon! Egunon, ez nago ados. Hori kabi lehiaketan izan zen, baina kabat lehiaketako txapeldunare gurekin dugu, Goiuri ez izarandi, egunon! Good morning, yes, the championship of the gold medal for the Olympic
Eta gure txatean badago K2 lehiaketan txapeldun izan zena, Spidermander bera. Eta arekin izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 654 du, urriak 30, gu hemen 3, eta txatean, bastakit jende asko, baze saltxa segituan egingo diegu kaso guztiei, ongitorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Ray LaMontanen You Are The Best Thing bada, komodin bat. Egun bat ondo hasteko edozein kantuk ez du balio, baina honek bai. All the time, and baby, the way you move me. Laizzer izango dugu gurekin Josune Belez de Mendizabal, ea bialtzen diogune gurekin bat egiteko sarbidea, bestela alparekakoa izango da eta. Baina txatari begirare jarri behar duguz, haze festa daukagun gaur bigarren kafearen txatean badakizu, YouTubeetik, Twitchetik, Facebooketik, Twitterretik, gurekin bat egin dezakezuela streaming bitartez, uinetatik entzuten gaitu zuenok ere, WhatsApp bidez 688 7 elbidean idazteko aukera duzue, beraz, ze gaizki esan dut? Ez, elbidea, telefono zenbaki bat. Telefono zenbaki, barketu. Bakizute pasatzen den, hitz egiten ari nintzela Josune Belez de Mendizabali imeiez lotura bialtzen nion bitartean. Eta, multitaske gehiegi zen. Hementxe dauzkagu, Spidermander, aupa, rekisa, begunon gaztiak, ze ajeakin gaurala, ja. Edita Bronkosek egunon, eta mentxe bialdu dizkigu, palestinarekin elkarretasun edo kezka emotikonoak. Rekisabek, ez da ezer entzuten, orain, bai, gaur pixkat berandu hasi gara, gure, lankideak zuzenan ari ziren Irunetik, eta txaio berezia osatu dute, eta zertxo bait beranduago abiatu dugu. Hemendiken, egunon Maialen naiz, edujetarik ez gaur, Maialen bide izango da. Bederatzi bat 5 6, eta goiuriri kolagaua bestaldetik juntzaio. Ze pasatzea izu goiuri ondo? Zukin galderak guain! Home, baina ez pasen erantzuten, igual, Hemblitz maniobra itea joango nintzen. Ondo nago. Lady Drama. Haizu, oso nazan Lady Drama. Agur. Bueno, Maialen bidere Twitchean daukagu Rekisab inbazioa. Bai, gauza ez dago bormetarako. Gau beltza, Spidermander grazia handia egiten dio Gau beltzak. Nik uste dut Spidermander zure lehen kolaborazioa laizter iristen den, goiuri Spidermander, osea, mesedez, pulanetu pixkat egin, Gau beltzari buruzko izan beharko lukela. Egun ondio gorka, kaupa goierri, atzuen nituen ikusi, etin zuen ikusi, eta Spidermander dio, amazazpi berriz ere filman nire bikoizketa irakasleak bikoiztu zuen. Matthew Perry bikoiztu zuen? Ala! Amazazpi berriz ere filma ez dut ikusi oraindik. Oida Zac Efronek... Nik ikusi daukat. Zac Efronek euskal 40 urte eta bapatean amazazpi, ez? Horrelako zerbait. Bai, Zac Efron da gaztetan. Osa, Zac Efron da Matthew Perry gaztetan. Hala. Ikusiko dugu. Nire maite duta da, Dio Gorkak asteburua zoragarri, larun batean Larramendiko jaiak, Mai Gorostiaga, DJ-ekin, dantzan, Eta atzo generoruntz ikustera juntzinen biabonara, Josus. Haze plana igande euritxo baderako. Gora estelena, gora ujetak, ja. Spidermander nuntzina niretziaten abixau ikusi dezue kultura zast. Kontu berrie? Nik bai.
Hori zera, Gorkak eskatu diogun agenda kulturala osatzeko egin duen mugimendua? Ba, ez dakit baino Instagramen agertu zait, gaur goizean. Gauzatxoak dato, igual entrevistate egin bardu gorren inguruan eta. Indiokerrek dio, egunon gaztiak Spidermanderrek nire gorroto duta, estrenatzeko oso irrikitan zauden gauza bat martxan jartzean, kable edo zeo zer falta denean. Beraz, ezin duzu momentuan erabili, mikro batekin gertatu zaite Spidermander, ze behar dezu guk denetari daukagu hemen, Kable pila bat. Eta ni garratxaldean Donostiara joan behar dut, mikro eta kable bila, ze ostiral honetan saio berezia egingo dugu Andoaingo Bastero kulturgunetik, eta badauzkan materialak pixka bat sakabanatuta. Beraz, zerbait behar baduzu? Botako dizugu kable bat. Spidermanderrek dio, indioker haupa zer moduz atzo, Maialenek ikasten hasi behar naiz. Aio. Hasi, tiki ikasten, ze bestela gero eskuak ataskatu egiten dira. Igual ikasten arian Maialen bihar hemen jogin behar duelako. Ze bihar Maialen teia gurean izango dugu, eta atzo esan zigun, Imanol Amaia Resende eta Iruroi, denbora ematen bazion jo bartzigula, baina ez gogoratzen ze pieza zan. Zu Imanol gogoratzen zea? Ez ezta? Eta hori kafeak arri dola Imanoleke. Zen bajo Imanol. Zingo genuken Imanol González Gurrutxaga gabe, gure bizitzetan. Ez dakit. Barre gutxiago, ziurrenik. Hori polita da, Bueno, maite duten tartearekin hasi beharko dugu. Hemen norbaitek oraindik maite duta botatzeko balin badauka, bota lasei, baina Juner Romatet Ibarguren zuri egokituko zaizu, hau abiatzea. Ba, nire maite duta da, hemen gau beltza ospatzen den egunean, Mexikon badakizuen bezala Dia de Muertos ospatzen da, eta azkeneko egunetan sareetan joan zaizkit ateratzen jendeak ofrendak prestatu dituela bere etxeetan, eta jartzen dira argazkiak, eta argazkien aurrean kandelak. Eta, dioenez lehendak edo, kandela mugitzen denean da pertsona hori bisitan etorri zaizula. Eta ikusi dut hainbat bideo, bai pertsona batean argazkiaren aurrean kandela bat asko mugitzen hastea, eta esaten diote izten ez deitu eta mesez gelditu, ea zu zauden benetan, eta gelditzen da kandelaren sua, eta gero berriro jartzen da martxan, eta olako bideoak ikustea, eta ikusi dut ere katu baten argazkiaren aurrean, saiatzen direla kandela itzaltzen, eta katuak ez duela jun nahi, eta ezin duela kandela itzali, eta behin baino gehiagotan putz eginez, eta ez dakizen bat aldiz esanez bihar etorriko zea berriro, eta lortzen dutela, baina kostata. Eta horrelako bideoek unkitu nahotez, pentsatzea benetan zubi horiek eraiki daitezkela ofrenda bidez, oso polita eritzen zait. Ze ona. I can't make you see if you don't by now. I'll get through these chains. Zina zure maite dutago, Juri? Maite dut eza dauka. Maite dut eza daukazu. Bai. Zergatik. Oso triste nagoelako, Matthew Perry hildelako. Zeneri Friends telesaia asko gustatzen zait, eta Chandlerren pertsonaia bereziki zoragarri iruditzen zait, eta Chandler eta Monikaren maitasun historia zoragarri iruditzen zait, eta oso triste nago, pena handia ematen dit, eta ez dakit, atzo komentatu nuen batzuekin, kolaboratzaile batzuekin, baina hasieran albiste irakurri nuenean triste jarri nintzen, eta gerora pentsatu nuen, Jose erridikuloa, ez zu pertsona hau ezagutzen, ez zu inoiz ezagutu, ez da zure laguna, ez da ezaguna, ze tonta, zergatik jarri triste ezagutzen ez duzun norbait, pertsona famatu bat hil delako, baina gero buelta eman nion, eta esan nuen, zergatik ez, baimendu gure burua triste egotera, albiste batek triste jarri balin bazaitu. Nik Friends telesaia ikusi nuen gaztetatik, esango nuke ni jaio nintzen urtean hasi zela telesaia, eta 2004 urtera arte bota zuten, nik gerora deskurritu nuen, baino urtero ikusten dut. Roitik bera, berriz ere, ez naiz aspertzen, beti deskurritzen dut broma berriren bat. Broma horietako asko Chandlerrenak, berak bazuelako pixu hori telesaian, sarkasmotik eta ironiatik eta egindako txisteekin. Eta orduan badut, sentitzen dut horrelako lotura telesaiarekiko, eta
pertsonaiekiko eta aktoreekiko, eta orduan sekulako pena eman dit, eta gainera nola nik negarra egiten dudan telesail pelikula guztiekin eta kontu guztiekin beldur naiz bere Friendseko besteek, ez? Jennifer Anistonek, Courtney Coxek, Matt LeBlancek, David Schwimmerrek eta Lisa Kudrowek zerbait idazten dutenean, pentsatzen dut idatziko dutelako zerbait Instagramen, ze beste lankide batzuk hasi dira zerbait idazten, idazten dutenean, nik uste dut, negar batean hasiko naizela. Ze pena. Bizarka da familiari. Aizu! Hortia grazia egin ditu familiarenak. Zergatik! Ez dakit. Aizu, eukiko du familia? Bai, baina. Pues ya está, bizarka bat behaientzako. Ados. Jo, grazia egin dit bestigo, Nire ditu grazia egiten, zuri grazia egiteak. Is like a flame. My heart is... Bueno, Spiderman derrek uste dut, lokalizatu duela behar duen kablea, Bai, XLR kable bat falta du Spiderman derrek. Canon kable bat, baina nonbait gero erostera joango da, beraz. Kontatuko diguzu bihar orduan, zertan ibilizaren gaur behin kablea lortuta. Eta horrela gure doinuak itzaltzen doazen bezalaxe, ahots berriak pizten ere joango garamen bigarren kafean, ze Gazteizetik zuzenean dagoeneko gurekin Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garealde, Gutierrez de Romarate, Unateko izenean, amen! Gu... Zuan daita gu hemen. Josune Belez de Mendizabal, egunon. Egunon, zer moza bete? Nahiko ondo. Badakizu, entzulei kontatu diogu azken egunetan, ez? Atzo, bigarren kafeko ekipo familiak... Zuk zure maite duta kontatu eso? Ez, Josune eta gero. Bale, barkatu. Itzordua genuela, batzuk kale egin duzue, Josune? Baina, pirauan ibili ginean gustora asko, eta gero, jan ere gustora jan genuen. Bai, eta penatuta, gero, aitortzen dut hori ikusi nituenean argazkiak, eta, egia da hori bazkariaren argazkirik ez dagoela, baina, pirauan zaudete, etorri zaidan olako irudi bat, nola... aspaldian ez dut nik ikusten olakorik, baina ferietan, azoketan, jaietako, barraketan eta holan, nola egoten ziren garai baten. Nik uste dut hau filmetan ikusi dudala, baina ahatetxoak eta botatzen zitzaien ez dakiz zer, hori plastikozko ateak edo bota behar zitzaila zerbait jauzi tirapitxon antzeko zerbait, bakizu ez zerta zaina izan, ez dakit oso ondo deskribatzen. Olako jolas bat, ez? Nik arrantzatzea nadakit. Ez, holan, borobil moduan egiten zuten, agertu, ahateak, klin, noria bat izango balia bezala, eta orduan agertzen zenean, biztan, bota behar zenion zerbait. Pilota bat edo. Pilotatxo batzuk. Bai, holako zerbait. Eta horrela, ez dakit, zuek ate modura ikusi zintuztean hor argazkitxuetan gaina dana, derrepentean biali zen ituzten pilo bat, eta agertu ziren hola nere WhatsAppean, eta dana kolorez, eta esan duan, ai, ke monos. Bai, oso politia. Irauak oso koloredunak direla, txalekoak ere bai, palak ere bai. Bai. Ate txak, bai, oso xalauak esan nuen, ez dakit nik egia esan nere burua bertan ikusten dudan, hola, entrebeak ikusten zaituztet hortxe, baina, hemen Gasteizen egin zuen oso eguraldik askarra, euria, eta zuek hor kamixetan, eta praka motzetan esan nuen, ara, ze ondo. Nahiko giro epela genuen, 19 gradu, egoize giroan, eta, bai, eguzkirik etzeuen, baina, ura fresko hori, bai, Bai, fresko. Ura fresko dator dagoeneko. No. Nere maite dut ez da oso originala izango, baina maite ditut atzo bezalako kedadak, eta pixkate urtetan bigarren kafeko kide izandako jende hori berri ikustea, izango direnak topatzeaz, Spiderman oraindik
ez dugu gurean estreinatu, baina batzu ezagutu genuen, eta gainera, piraguan Spiderman eta biok irabazi egin genuen. Bueno. Imanol, etorri mesedez. Uste dut, urrengoan eman barradeko genukela epaile bat. Epaile bat. Bai. Bale, Goiuri egin epaile lanak momentu batean. 2 karrera egon zian. Zeinek irabazi zituen? Lehenengoa zeinek irabazi zuen? Lehenengoa, Berezuiko zubian amaitu zena. Lasterketa hori, June eta Imanolen barkutxoak irabazi zuen. Bai, bueno, esan beharra dago, 20 metro lehenago hasi zirela. Dena esan behar bada. Ikusten duzu, nola epaile bat behar dugun horrelako gauzak neurtzeko, eta gero fotofinish eta horrelako gauzak. Bai, nik... Venga, urrengoan ni izango naiz epailea. Vale? Uretara. Ni uretara? Uste duz, pixka bat itxusia dela iraingarria izango litzatekela Maialen Txorraut gonbidatzea epaile lanak egiteko. Bida, igual gerora gurekin txuleta bazkaltzera etortzeagatik animatuko genuke. Vale, orduan bota ingo diogu mamua. Bestela uretara joateko eta gu helmugara iristerako beraia bueltan dago eta ematen dio denbora lasterketa irabazi eta epaile lanak egiteko gero. Bueno, hemen idatzi digu gure lankide maiteak, Juleenek, traola lehiarik ez. Hori, jaten dute galtzaiek. Opa! Spiderman derre dio, nire bigarren abizena juez da. No digo más. Bueno, baina gara, Spiderman derre zuk nirekin behar dezu arraunean. Bueno, ikusiko du nola. Bai, atzo bezalako egunak maite ditut, batez ere hori elkartu ginelako jende pilo bat, beste asko ez, baina gutxi gora bera, hola, ez dakit, kopuru osoaren erdia elkartu ginen. Erdia nio gehiago. Ez? Hor nun baita erdia gutxi gara bera, zaila da, bigarren kafea osatzen duzuenok edo dutenak oso jende okupatua dira, eta bueno, gauza asko egiteko, eta konpromezuak, eta bla, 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 baina lortu genuen 17 lagunek elkartzea. Eta egia esan oso poliki izan zen, aspaldiko kolaboratzaile edo aurkezle izan dakoak, eta gaur egungoak, eta arkibili ginen. Dena esan behar balin bada, 17 hasi ginen, baina 16 bukatu genuen Julen Goikoetxea Orbegozok izkin egin ziolako gure bazkari planari, eta hori oraindik Imanol González Gurrutxaga eta biok ez diogu barkatu. Beste norbaitek akaso ere, beraz, badakidalako Julen Goikoetxea entzuten ari dela, hoxe, maite dotatzu bezalako planak egitea. Eta horien 17 minutu ditugun honetan, saioari martxa emateko ordua badugu, eta Josune Belezen Mendizabalekin gaztainen inguruan aritu behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizaldeko ordu bia, kriseilu hautsian azpian, amatxo izan ziteken. Gaur negua da Gasteizan, solik maitalek ez duten, bero gailuen beharri. Andra baltza kantoia. Barkatuko diazue, baina niri jartzen diazue Gasteizko iria eta Gazteinak ikuazioan, eta algoritmoak ematen dit Mikel Urdangarinen negua. Hola, ezinbestean. Bai, oso ondo, karrita, Iñigo, bai. A ber, ja, duela, ez dakit, aste bete edo, 2 aste, esango dugu ja, iriak hartu dela ja, ez dakit negua, baina bai udazken usaina. Eta udazken usaina oso lotuta dago gaztainen postutxoekin, gaztainak saltzen diren leku hoiekin. Ez dakit zuenak nolakoak diren, nik esango izuet, esan nahet zuen herrietan edo nolako dendatxoak, zenik hori behin ikusi noen Bilbon, aspaldin, eta esan nahi, hau zer da, eta gaztaina saltzen duten tokia, Gasteizen trena da. Osa, tren itxura dauka. Horixe, esan behar nizun, gure herrian ez daukagula horrelako kategoriarik, ze nik ikusi nuenean tren itxura zutela, gaztain saltzaiek Gasteizen, esan nuen, begira, ze politi. Bai.
gaur Gasteizen 4 graduko minimak aurreikusita daude. Oi, ama. Horrek esan nahi du ja, bai, negua pixka bat iritsi dela, baina egia da gaztaineroak, gaztain saltzaileak irudikatzen duela pixka neguaren iritsiera, ez? Egaztiek irudikatzen duten bezalaxe. Bai, guk ez daukagu hemen Tolosan behintzat alako sofistikaziorik, gaztaineroak ukitzen du metalezko ontzi handi bat. Bueno, gaztaineroa egoten zenean, orain ez dakit. Lehen egoten zen gizon bat, gero ordezkatu zuen emakume batek. Bai, baina azken urtetan egoten alda. Eta orain ez dut gogoan pasaden urtean egon zen ala, ez? Baina bakarra da, postua. Bakarra. Vale. A ber, Tolosa Gipuzkoako hiriburu izan zen, baina herri bada. 17 gaztainerontzago lekua daukagunik. Baina esan nuke Iruñan ere trena izaten dutela, Bilbon bezala, eta Gasteizen berriz nolakoa da ba, gaztaine saltzailearen... Bai, trena da, bai, oso idilikoa holan kanpotik inorke ikusi ez badu orain arte, ez duzu, ze polita ez, baina gaztaina saltzailea zutik dago, gaixoa, hor, eta aterpe txikia dauka, osa da, lokomotora baten muturra bezalakoa, eta hor, horre egiten dira gaztainak, eta beraiek daude zutik buzo batekin, normalean buzo zelan da, aterako koloria urdin hoietako bat, langile... Bai, hori da. Eta hortxe egoten dira zutik, eta, daukate olako aterpe txikia, orain momentu zeuri gutxi bota du, baina... Urtetan nik beti pentsatu, zelan gogorra, ze zaude azkenean, kalean zaude, bai, igual ipurdia bero daukazu, hori, dependetan ora begira zauden, claro, horre tren bagoitxo horrekin, horre epeltasuna dago, baina ez gordina da, eta aurten, esaten dizuedan bezala, kuriosoa izan da, zera indikan, uda giroa zegoen, baina ja, hor, terraza batean nengoela xeita, esan nuen, usain hau, eta bai, bada... egurra eta olako bero edo tximinia usaina, eta ja hasi dira, eta horrek ere pentsarazi dit, ze ez dakit beti izaten dien urriaren 2. 15 hasten diela, gaztaina saltzen edo noiz, ze aurten hainbeste luzatu denez, nire iruditu zait oso berandu ailegatu dela, izan ere ahaztuta nuen ja, gaztainen kontu hau, baina hemen gure hirian, Gasteizen, atentzioa egin digu zer eta tren hauek modernizatu direla. Modernizatu esaten dudanean da, orain arte, beltzak ziren. Nahiko, ez dakit, neguak dakarren kolore horretakoak, ez? Grisak, beltzak, burdinaren kolore originalanak, baina aurten, esleitu diren 3 enpresen artean, batak egin duena izan da margotu lokomotora horiek zer eta fuksia koloreaz. Fuksia arrosa hor dago zalantzabe bai, baina identifikatzeko arrosa dira. Ni oso fuksia zalea naiz, hori onartu behar dut. Baina ez da negu kolore bat. Ez, baina nik uste dut horrek alaitasuna ere ekarriko diola hiriari, ez? Gure streamingaretik jarraitzen gaituzten ontzat, hementxe dago. Bueno. Hori da. Zer zer iruditzen zaizuen, eri pixkat ere holan, begietara intzian, ez dakit anakronismo hitza irabiliko nuken, baina esaten nuen, ez dakit ideia hona den. Ez dakit ideia hona den edo ez, danok hitz egiten ari gara horren inguruan. Beraz, estrategia komertziala bada, Bai, eta agian ez, beti lotzen ditugu, ez? Negua, iluntasuna, grisa, janzkeran ere, ez dakit beroki beltzak, galtza ilunak, zapata ilunak, eta denak hartzen du hola kolore grisa, ez? Eta beroa iristen denean, edo uda iristen denean, soineko horiak, gona arroxak, agian oso erratuta gaude, agian behar duguna da, kolorez jantzi negua, eta horregatik behar dugu gaztain saltzaia arroxaz jantzita, eta eskiak moreak, eta holako gauzak. Nik gaztain postua baino, izozki postua bestela irudikatzen dut kolore horretan. Kolore arroxak eta txuriak ezakit zergatik.
baina... Bai, Badauka hemen Gasteizen badago lakoa, Osea, marka horrek, bueno, esango dut, La Vitoriana da okindegia eta izozkiak ere saltzen ditu, eta Floridako kioskoaren onduan badauka furgoneta bat kolore horretakoa, eta hori ikusi dugu uda osoan zehar. Karo, orain izan da berezia, sasoi berrian ere bai, La Vitorianak hartu dituela, udaletxeak esleitzen dituen 13 lokomotora hauetatik hainbat, eta hoiek ere, markaren kolorez margoztu dituztela. Ari naiz pentsatzen, egunez, akaso, arroxa hori pixka bat biztari, fuksia hori gogorxiagoa dela entzulean nolabait kokatzearren, eta publizitatea egiteko asmori gabe, baina esango nuke laboral kutxa fuksia dela. Laboral kutxaren fuksia pantonean dago hortxe. Hornon bai. Arrazoi inigo oso ondo, oso... Baina konturatu zara igual baietz, ez da? Nintzen, ni ez dakit zerrekin lotzen detelako kolore hori, eta etzen laborala, eta ez dakit zer den, baina hendik ez dut identifikatu. Txikle usaina ni nabil. Txikle kolorea, edo ez dakit nola esan. Txikle, nire jarraituak, Nik uste... Horrendanak pastilitan dira, baina lehen zienean nolan pixkat zabalak, errektangulo formarekin txikleak, olakoa ziren, Laboral kutxa klabau. Pantonean 2 gora bera izan daitezke. Askoz gehiago ez. Esan nahi nun, egunez igual begiari pixkate arrotzago egiten zaio, baina gauez oso politia geratu behar duela kolore horrek. Beste, ez dakit, goxotasun bat hartuko du, pixkat ilunago ikusiko da, eta aldi berean izango du, begiari poxa emateko gaitasun hori, beratz, nire gustatzen zait. Bai, ez dakit gero hori gaztainaren kolorearekin, edo azken kolorearekin bat datorren, ze hori ikusten duzu eta egia da pixkat izozki kontuetara eramaten gaituela, Junek esan duen moduan. Baina, ikusiko dugu, ze ez daude esan bezala danak, kolore horretaz margotuta, 3 enpresei esleitu zaie gaztainen negozio hau, eta, horietako batek erabaki du horrela margotzea lokomotora horiek. Por cierto, niri dagokidan tartetxo honen izenburua ondo dakigun bezala txiribuelta da, eta astu intzait botatzia galdera. Ze gaur, erlazionatzeko asmoa daukat, hori, gaztainak txakur berezi batekin, bale? Txakur berezi batekin. Txakur berezi bat, lotura bat horre ingo, txiribuelta bat, eta, esango izuet, nahi bauzue, pista bat. Ez da pista bat, baina kontatuko izuet hemen Gasteizen beste gertaera bat, ja badira, nik ustut ere astebete edo 2, pasa direla, Mac izeneko txakurra oso protagonista izan dela hemen hirian. Zergatik? Hemen dakizuen bezala, leku guztietan bezala, udaletxeetan ezkontzak egiten direlako, ospatzen direlako, eta bikote bat egon zen, nik uste duela beste esan bezala, nahi zuela ezkondu, itzordua zeukan, eta eraman nahi zuen bere txakurra ezkontzara. Ara, ez zegoen baimenduta, animaliak ezin dira sartu udalean, orduan, erreklamazioa egin zuten, eta dana ondo bidean, orain udalak baimena ematen du modu puntualean animaliak eskontztan egoteko aukera horretan, Orduan, bota, Goiuri? Galdera da, beraiek, Mac egonda ezkontzan, edo lege aldatu dute gerora, bikote hauia ezkondu denean bere txakurri gabe? Ez, aurretik aldatu dute. Eta Mac, klaro, aurri izan zen, ez da eta hauek esan zuten, ez gara ezkonduko, gure txakurra ez badator. Ze Macek ere uste dut zeukala oso paper importantea, ez dakite eraman behar zituen, ez dakit nola zen den, bilatuko dut, arra, ez dakit ez da nola diren, imaginat. Ez dakit nola esaten den hori esan, ez dakit ze itxura duten. Bakarrik, entzun da buskat. Ezkontza horni. Nola dira txakurrak? Txakurrak ez, arrak. Txakurra da Mac. Mac, eta abizena Quintos. Zaunka egiten dute. Txakurra raza bat eta zari. Ez. Egia da, gero zeta oikoa dela, ezkontzetan, bikoteak bali badauka txakur bat, eta txakurra garrantzitsua da, harreman horretan, edo azken finean, familiaren parte da, zuk
ba nahi duzu, amona nahi duzu ezkontzan egotea, ba txakurra baita ere. Eta claro, ez balin behizut uzten, haze tristura. Spidermanek esan digu, ez dut gogoratzen non, baina berdina ikusi nuen, soilik benetako tren baten atzean zegoela pintatuta. Baina pintatuta zer, arroxaz? Trena? Arroxaz margotuta? Ez digu ulertu. Antzera, esango nuke. Arroxez egon beharrean zegoela benetako tren baten antzera. Ja, Gaztain saltzailearen trena, zegoela pixkate karakterizatuta lokomotora azar baten antzera. Vale, ulertuta. Ja, horrek ere bere xarma izan dezake, eta lehiotxoetan aldatzu bidaiariak tarteka. Hilabetean behin lehioak berriro margotu, jende diferentea jartzeko lehioetan. Ez dakit lehioak izaten dituzten. Gaztainen saltzailearen hauek ez. Jose galduta gauden, Gaztainen gaiunekin. Nik uste baiet, baina ez burua sartzeko, Behintzat hemen Gasteizen, nik uste, a ber. Bai, daukate, justo goikaldean bezala, lateraletatik ikusteko modukoak edo, bai, ez dakit, ez naiz oso ondo saltzen ari, ze ikusten ari naiz ere hemen olako lokomotora bat arroxa fuksia esan dugu kolorekoa, eta bai, pixkat aurrera begira egonez gero, lehiotxo bat bezala, bai, daukate, bai, hemen gurean bintzat, bai. Eizu, nik ez dut eskatologiko jarri nahi, baina Gaztainen kontu honek nire kuadrian badauka gai bat beti, ze nire kuadriako batek dio, Gaztaina jateak, haizeak sortzen dizkiola. Uzkarrak botatzeko joera sortzen diola. Berriro txiribuelta egin dugu. Gaztainetatik txakurrera pasagara eta txakurretik orain Gaztainera. Txiribuelta gai. Nik hori ez dakit, ezin dizut esan, Inigo, baina nahiko eskatologikoa naiz, gustatzen zaito gauza horien inguruan hitz egitea, naiz. Eta, ez dakit, igual udazken oso daukagu hori konfirmatzeko. Ez dakit. Igual, ondo erregabeko Gaztainak pixkatola gordin xamar jaten diren horiek, indigesto xamarrak hartaitezke, fibra asko Gaztainak. Izan daiteke. Bai, astunak badira, bentsat, holan. Baina ze goxoak Gaztainak, Gaztaina jateko gogoa. Itzuli garen ez, nik aipatuko dut, lehen Josunek esan duela, ez dakiela beti garai berean agertzen diren, aurten berandu egi iruditu zaiola, horrelako zerbait ez. Niri gustatzen zait, ez jakitea noiz agertuko diren. Nik enuke nahi jakin urtero, naiz eta hala izan, ez dakit ala dena, baina naiz eta ala izan, nik ez dut jakin nahi urtero azaroaren 3an jartzen direla Gaztain saltzaileak. Niri gustatzen zait, sorpresaz hartzea eta sentitzea urtero, garai desberdina dela eta badagoela eguraldiaren arabera edo giroaren arabera. Orduan, nik ez dut jakin nahi, ofizialki, noiz daukaten baimena pentsatu dut beharko dutela, Gaztain saltzaileek. Nik nahi dut sorpresaz harrapatzea. Nik jakin nahi duke ze urtetan izan zen beharrezkoa baimena izatea Gaztainak saltzeako kalean. Zori oso modernitatearen zerbait. Garai batean Gaztain saltzailea jartzezan kalean eta saltzen zitu. Baina horrein bagizu burokrazia ito egiten gaitu. Tiket bai beharko du. Gaztaina saltzailea. Tiket bai beharko du. Gaztain saltzailea. Orain dakiguna da, hemendikan aurrera, noiz ze urtetan baimendu diren txakurrak eta bestelako animaliak Gasteizko udaleko ezkontzetan. Hori bai. Hiru izan da, ezta? Bai, horrela izan da, eta, ezkontza berezi honekin jarraituz, claro, ematen du, 3 ezkondu zirela, 2 ezkondu beharrean, nola egun den hemen nolako eztabaida animaliak bai, animaliak ez eskontzetan, eta, gonbidatu ez aparte, jende asko ere juntzen egun horretan ezkontzara, kanpoaldera horre plaza berrian ikustera ezkongai berriak, eta ona hemen gure txiri buelta lagunok, hitz egiten ari gara, zer ikusirik izan dezaken Gaztaina edo Gaztain postu bat, ezkontza batekin edo txakur batekin, hain justore. Zer da? Ikusten baldin baduzue, aukera baldin badukazue, bikote hauen luka ikusteko, apartekoa da, ze aipatzen ditugunean ezkontzak, burura datozkigu, mutilengan, baldin bada heteroa, ezkontza, kasu honetan bazen, mutilak frakez, eta neskak badoaz edo txuriz, edo oso modernoa baldin bada beste kolore batekin, hauek sekulako lukazoa jantzi zuten, eta ez beraiek bakarrik, baizik eta txakurra bai. Txakurrak eraman zuen frak antzeko bat.
Bai. Behar dugu. A ber, behar du. Da pixkat, aztertzeko modukoa. Baina egia da, xalatu dela txakurrak, baina... Oraintxe jarriko dizu eta argazki bat eta zuek esan, zer iruditzen zaizuen, bagoaz. Bale, bitartean nik esango dut, streamingen bidez ez gaituztenak jarraitzen, jakin dezaten, hori, 3 hor plantatu zirela udaletxeko batean, uztaiekin egin zieten bidea, eta hortxe 3, ezkongai berriak, eta txakurra mak izenekoa, eta, jolin, kuriosoa da ze oso moderno doaz, eta neska badoa olako soineko tul bezalakoa dena, holan estu gainetik eta behan nahiko zabala, lore itxurako beste detaile batzuekin, eta mutila, ez dakit, lokomia ez dakit gertu behatzen zaizuen edo ez, aurrekoan aipatu genuen, baina, pixkat hor, ombrera hoiekin, eta ikusteko aukera izan duenak, jakingo du zertaz ari garen gaurko txiribueltan, ze azkenean. Ze dauka aman komunean, gaztainando postu batek, eskongai berri hauekin, eta ez da... Eskontaren gabeslea laboral kutxe izan zela. Izan ziteken, imaginatzen duzu? Ez. Izango da zer eta kolorea. Hauek ere, aukeratu zutelako, eta grisen artean fuksia bat sartzea. Beraz, hortxe, gaurko nik holan bi albiste hau ikusi nituen, eta esan nuen zer eta fuksia kolorea, urten oso modan dago. Badauka nik fular bat, kolore hortakoa, oso polilla. Jantzi inigo, egongo zara azkeneko tendentzia. Behar dugu, tendentzia, moda. Nahiko luzea da, eta orduan buelta batzuk emateko modukoa da, hola lepoan. Baina, bai, beltza eta hori, badakit ja, luka badaukat urrengo kompromiso. Bida ze ondo. Hementxe gabiltza, Juan Mari Beltranen Gaztain egosiak eta kantua entzuten, txalaparta txakun. Sortzen dut presa sentxazioa. Ziurrenik azkartzen ari delako. Azkartzen ari da, eta orduan daukaz sentsazioa pixka bat, norabait iritsi behar dudala, txalapartak amaitu aurretik, eta zerbait gertatuko dela bestela, eta gau beltza dator, eta gau beltza txalaparta doinuak, mamuak, ez? Edo ni bakarrik naiz. Mantentzen du, Bai. Baina pixka paretu du. Baina bai, sortzen du, bai. Abiedura, ez edo, arnasestu puntu bat. Pixka bat bai, Tira, Gasteiz fuksiaren nazioarteko hiriburu bilakatu den honetan, guk gure konexioa amaitu behar dugu Gasteizekin, baina ez fuksia gustoko ez dugulako. Goizeko 11 bueltan ditugulako, eta aurrera egin behar dugulako. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, Anderea. Andere txit gorena. Esango izuet, hemen ikusten hau zuen momentu honetan, naiz, Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, García de Falses, eta Belez de Mendizabal berriro. Ez da zinisten. Eta, fantasia mota dau. Miren Jota, ez ahaztu, aurretikan, Miren Jota, aurrekoan gartxotek esan zian MJ, bai, horrela ere ditzen diate, Miren Jota, MJ, bai. MJ da Michael Jackson ere buruan, eta zuere artista zara, así que... Juha hori da txingo baio. Nik utziko zaituztet, noa, ez asmatu zeinen gainean noa. Hane Gebararekin ensaio daukazu? Bai, ensaiatzen ari gara, inoiz egingo dugu, estrenaldia. Baina, kontatuko dizuet. Por cierto, azkenengo kontu bat, gaur arratsaldean Gasteiza gerturatzen den edornor, edo Gasteizan dagoena entzuten ari dena, jakin dezala, Estitxu Villamorrek emango dela hitzaldia Ignazio Aldekoa liburutegian. Estitxu Villamor arabar fisikaria da, eta aztarna energetikoari buruz hitz egingo digu Ignazio Aldekoa liburutegian. Gaur arratsaldeko 7:00 doainik da, beraz, nahi duena gonbidatuta dago. Baskarrik asko, Josune, hau bai konexio kompletoa, Bai. Proposamen eta guzti. Zua gurta horretik, Josune, jakizu Spiderman-darrak idetzi digula. MJ, Mary Jane, Spidermanen eskalaguna. Ara... Hemen, erobagoitza bere erokerietan, Spiderman-darrak badauko berea.
Josuneren nortasun sekretua oraintxe bertan irratian Mary Jane da. deskorritu dugu, eta sekretua zen, eta pixat, orain ondorioak, zein izan Orain bakizune, ze falta zaigun? Spider-Man eta neri falta zaigu txakur bat eta gero ezkonduko gara. Juhu! Eta fuxia, egongo da ezkontu horretan, ala beharrez. Bai. Bueno, noa prestaketetara, Josune Belez Mendizabal, besarkada handi bat. Bai, besarkada bat, aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Goizeko 11:00 ditugun honetan, bagoaz Naiz irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Egoi Belategi, egunon? Egunon bai, zer modu zaudete goizeko 11:00 eta goazen bai boletinarekin. Badakizue egun osoan zehar saio berezi batetira ari garela, izan ere ia 3 urte iraunduen itxiraren ostean Larrau, Urkiaga eta Izpegiko pasabideak zein Bidasoa ibaia zeharkatzen duen abenida, etorbide zubia zabalik ditugu berriz ere, baina hori bai, ñabardurekin. Pasabideak irekitzeko baldintza gisa kontrol neurriak areagotzea exigitu baitu frantses gobernuak. Nahikoa da ikustea azken egunotan berriz ere ugaritu direla kontrolak besteak beste, Gipuzkoa eta Lapurdia arteko Santiago eta Beobiako zubietan. Edozen kasutan gaurko albiste nagusia pasabideen berrirekiera dugu, eta etorbide zubitik jaso du Naiz irratiak herritar, herri mugimenduen eta tokiko erakunde publikoen poza. Goazen herri mugimenduekin, izan ere, esan behar, mehatxu antiterroristarena izan dela frantses gobernuaren argudio ofiziala pasabideak itxi eta kontrol neurriak zorrozteko. Eskualdeko herritar gehienek antzeman dutena da ordea migrazioari ateak isteko estrategia bat eta zentzorretan hitz egin digu Gari Garaialde argazkilariak. Bai, nik uste dut jakin badakigula, ez dit utziko pasatzen. Orduan, pixka eta harritu nahu, mesua ematen du dela, muga ireki dutela, zubia ireki dutela, eta gezurra da. Esiak kendu dute, egila da, guretzako lehen 300 metro luzeago zen bide bat egin behar genuenentzako, bide polita eta bide zidorra ireki digute, baino egitan pasa beharra duen horrentzako horrek berdin jarraituko du pasa ezinean, izkutuan pasatu beharren eta polizien gandik iesi. Orduan, ez dakit, ni ere postutzen naiz, egitan postutzen naiz zubila zabaltziaz, zen nik pertsonalki asko erabiltzen dudan bide bat da, baino mezuakin kontu eki behar dela iruditzen zait. Modu gordinagoan azalduta, aldaketa bat suposatuko du zubiaren berrirekiera, azal zuria dugunontzat. Bai, hori da, eta gaina baldintza badakigu zein den, ez da, gu onak garenok, txuria garenok, nola da, ongizonak, emakumeak ere esan nuke, baino guk erabili dezakegu zubila gu pasatu gaitezke, baino esan duana, guk lehen ere ez genuen arazorik, hemendik 200 metro dago beste zubi bat, handik egin behar genuen bidea, handik egiten nuen bidea, horrela dara 3 urte, zer da, kilometro erdi gehiago ibili beharra, baino esan duana, beharra duenak berdin jarraituko du, eta esan duana, nik fondoan ikusten dut handikan 3 urtetan zehar hor egon den furgoneta txuria, etorkinak alde hontara ekartzeko baliatuten furgoneta, Santiago zubilan bira, kasualia, joan dela momentu bat, hor zegoen kontrola, orduan kontrolak jarraitzen du. Gizon eta emakume naiza horrek hor jarraitzen du, orduan, baldintzapeko irekiera, bai. Eguerdiko 12:00 aurrera, informazioaren ariaren bigarren edizioan azalpen sakonagoa, hitz egin dugulako baita ere, eskualdeko alkateekin besteak beste. 11:03 minutu orain, lehenxeago, duela ordu bete zehazki, jakinarazi dizugu dezenteko korapiloa zegoela, bain zuzen ere, Irunen, trafikoaz ari gara, AP8 errepidean 3 kilometrotakoak ziren Baionarako norantzan autopilaketak dira, bertatik, azken orduko dugu, Zaisa biribilgunaren inguruan osortako autopilaket horiek amaitutzat jo dituela trafiko zuzendaritzak. Hemen utziko dugu beraz, konexioa berriz ere bigarren kafearentzako, eta esan bezala 12:00 bueltan izango garela informazioaren ariaren bigarren edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera, gure gaurko lehen bi gonbidatuak ezagutu behar ditugu eta segituan, hain zuzen ere, June Romatet Ibargurenen eskutik. Zuregiak entzuten isilik jarraitu nahi nuke bizitza osoa.
Uste dut oitu nintzela egotera zure ondoan. Gaur euriari du nire bihotza euskorrean ta ez dakit nora joan. Gaur bihotza urtzen ari zaite zaudelako albo. Gizartea pertsona ezberdinez osatuta dagoela askotan aipatu ohi da, baina zer hartzen dugu kontuan dibertsitatea aipatzerakoan. Bada Hortzadar elkarteak adimenaren inguruan egiten du lan. Mugako adimena duten pertsonei aldizkako laguntzak ematea dute helburu. Bizitza duina eta autonomoa lortzen laguntzeko. Urteetan, ta zalantzen elurretan, izan zaitez gauean ire izarra. Mugak topatu eta horiei aurre egitea izan du helburutzat Hortzadarrek. Gizartean, aisialdian, etxe bizitzan eta harremanetan laguntzen diete erabiltzaileei. Gainera, senidei zuzendutako zerbitzua ere badute. Baina elkartea zaritzeko, hobe Hortzadarreko kideekin hitz egitea ez da. Gaur gurekin ditugu Leire Jeregi, elkarteko gizarte langilea, eta Ugaitzarri eta erabiltzailea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Nidan zoriontasunetik gertu, baina azkenean bizitzak zu ezintuen ulertu. Zaindu nazazue gaitzonetan, gau bakarti eta iunetan, nora ezean ikusten hauzunean. Zaindu nazazu mila urtetan, ta zalantzen. Horren bai entzuten ditugu, Leire Jeregi eta Ugaitzarrieta, egunon berriro bioi? Egunon, bai. Gauza, Arrizabalaga, naiz. Bale, naztu dugu. Zura izena? Jarri dugu, bai. Eta Leire hurbildu pixka bat gehiago mikrora beldurri gabe, gertuago entzun zaitza. Bueno, lehenik eta behin Hortzadarren inguruan hitz egiten hasteko nik uste beharrezkoa dugula jakitea nondik sortu zen elkartea eta batez ere zer beharri erantzuteko sortu zen. Bai, bueno, Hortzadar hasiera baten sortu zen 1977 urten guraso elkarte modun. Garai hortan guraso talde bat juntatu zen eta behaien seme-alaben hezkuntza behar bati erantzuna eman nahi zien. Garai hortako hezkuntza sistemak mugako gaitasuna daukaten pertsonen beharrak ez zituen asetzen eta zezkan alternatibak ere ez zian egokiak pertsona hauentzat. Eta horren behaien guraso elkartea sortu zuten eta hortik Hortzadar eskola sortzen da. Horren bertan, mugako adimena daukaten pertsonei hezkuntza behar horri ez erantzun bat ematen zaio eskolatik, eta horrez gain zegoen gizarte langile bat bertan, eta pixka denboa aurreak hasi joala, ja pertsonaiek heldutzen hasi zianen, kontuatu zian guraso horiek, pertsona hauek ez azkatela hezkuntza munduan bakarrik behar horiek, baizik eta bizitzako beste arlo batzutan ere azkatela laguntza behar horiek asetzeko beste 3. pertsona baten apoio beharra. Eta hortikan, 2012 urtean gutxi gora bera, iten da eskola eta elkartea edo gizarte langilearen funtzioa ez, arlo sozial hori eskolatik atera, hezkuntza mundutik atera, eta Hortzadar elkartea sortzen da, gaur egun nik lana egiten duten elkarte hori, Ugaitz ere bertako bazkidea da, eta saiatzega lan sozioedukatibo bat egiten, eta pertsonen bestelako behar batzuk hezkuntza mundutik haratago dijoazten eguneroko beharretan laguntzen, eta apoio hori eskaintzen elkartetik. Aipatu ditut lehen, izan daitezkela behar horiek hezkuntzaz gain etxe bizitza edo autonomia lortzea beraiek ere ez da? Hori da, azkenian mugako gaitasun intelektuala izateak suposatzen du era autonomo baten bizi daitezke, ez dago arazorik horretarako eta guk horren alde egiten dugu elkartetik, baino behar dute 3. pertsona baten laguntza zenbait gauza egiteko. Ez dituzte gauza guztetarako laguntzak behar eta gero pertsona bakoitza ezberdina momentutik laguntza horiek ere pertsonaren arabera ezberdinak izango dira, eskainiko ditugunak, baina bizitza modu autonomo hori garatu ahal izateko, ez beste pertsona batek garatuko luken bezala eta bere bizitza proiektua aurrera eramango luken bezala, pertsona baten laguntza txiki batzuk behar dituzte.
intermitenteak eta bizitza guztirako izango dianak. Ez da ikasketa prozesu bat eta 2 urtean behin gaitasuna garatuta eta ikasita listo, bukatzen den prozesu bat, baizik eta bizi guztian irauten du prozesua eta hortan laguntzen saiatzea, behien berriak ere sortzen doaz eta hoiei ere aurre hartzen saiatzea, prebenitzen eta behar hoiek asetzen. Eta beharroiek asetzeko ze zerbitzu nagusi ditu Hortzader gaur egun? Hortzader saiatzen da, lehen esan duten bezala, pertsona guztik ezberdina gara momentutikan, arreta hori oso individuala da, oso pertsonalizatua da, denek ez nahiz eta beharrak normalean arlo antzekoetan izaten dian, oso ezberdina dira pertsona bakoitzan bizitza eta egoera. Orduan, alde batetik hori beti saiatzea pertsonalizatua eta individualizatua ematen, eta ematen dugu alde batetik pixka prozesua hasieratik hasita informazio, balorazio eta orientazio zerbitzua daukagu. Lehenengo gauza egiten duguna da beti pertsona eta bere familia edo inguruko sarea elkartera gonbidatu, ezagutu, guk behaiek eta haiek gu ezagutzea, eta horrekin lehenengo baloratzen duguna, lehenengo bintzat elkartze horretan, mugako gaitasuna izan daiteken pertsona den edo ez, baloratu, ez? Ez bada, beste zerbitzu edo beste elkarte edo beste nunbaitera orientatzen saiatzen gara, eta baldin bada, gurekin prozesua martxan jartzen da, eta hor, laguntza, arreta eta jarripen soziala eskintzen diogu, diagnostiko bat lortzeko momentuan, bizitza independente bat garatzeko laguntza zerbitzuare badaukagu, aisialdia eta oporren zerbitzua, esan dezun bezala etxe bizitzen zerbitzuare dauzkagu, 12 plazako 3 pisu ditugu, hemen Tolosan 2 eta beste bat egenterin. Formakuntzak ere eskaintzen dizkiogu gaitasun sozialak eta garatzeko, eta baita ere oposaketetan eta parte hartzen laguntzeko. Orain dela gutxi Aldundiak oposaketa batzuk atera ditu 3 plaza, diskapazitate intelektuala daukaten pertsonentzat, 3 horietatik 2 Hortzadarreko kideek lortu zituzten, eta gaur egun ega Donostiko oposaketak behiekin prestatzen, 4 plaza atera ditula, eta oain azaroan dauzkate parte praktikoan azterketak, hasi horrekin nahi gaburu belarri. Eta gero apartea voluntariotza ere sustatzen saiatzea, azkenean gure zerbitzu guztia hauek aurrera emateko ere voluntarioen lana beharrezkoa dalako. Eta Ugaitz zu aipatu dugun bezala, bazkidea zea, nola iritsi zinen Hortzadarrea, nola izan zen lehenengo kontaktu hori? Ikasten duen Zarauzko Lasaien, eta arazoak izaten duen ikasketekin eta hori. Eta laguntza bat egitzen duen, hango psikologa batekin, eta gomendatu zian behak, zehola behak Donostin, Hortzadarreko osabat. Animatu zian, ua ezautza jutia. Juginean eta, ezautu genuenan beste psikologa bat, eta egin zizkian probak ikusteko hango zein talerletan sartzean nekan, lo que sea. Eta ikusi zuen da nahiko ona nekala eta sartu zian elektrizadeko talerletan. Eta lehenengo kontaktu hori eta gero, bertan jarraitzea erabaki zenun, elkarteak zer eskaintzen dizu zuri? Lagun gehiago itea, eta, jende gehiago ezautu, gauza gehiago itea, eta gero pixka eta gaurlo segitu zital, talerle handita pasa, eta gauza gehiago iten ikastia, eta gero gauzak. Gaur egun, aipatu du Leirek oporraldiak ere egiten dituztela, eta urtero egiten ditugu. Eta horietan parte hartzea nolakoa da? Oso polita da. Askotan hemen estituzko oso zautzen da, kanpoa jutezan nian da beste mundua da, porque ni naiz pertsonak gustatzen eskilola parke atraseiuak eta montaña rusak eta holako, gustatzen zaite holako tokita jutia, eta oso guztua da justen ez. Eta, lehen kontaktu hori eta gero, eta bertan parte hartzen aritu eta gero, zuk ze harreman sortu duzu, ze aipatu bezala voluntarioekin lana egiten da, voluntarioekin ze harreman sortzen da? Dan ete dago, gehienen ondo, baina batzu daude igual
pixka molestu osa dianak, baina, bueno, hemen danetik. Bai, bueno, nik esan behar dut, voluntario bezala ibili naiz baiekin, eta oso eskertua sentitu naiz voluntario bezala. Da talde bat urte asko dara matzatenak behien artean ekintzak iten eskola garaitik ezautzen dira behaiek, eta egia esan taldean parte sentiarazte zaituzte lehenengo momentutik, oso irekiak dira, eta oso eskertua baiekin, oso talde majoa da. Bai, oso guztua, egin da juten ganden hola porbeta, guztua da. Eta aste burutan iteitugunen ekintzak, eta bendala gutxin Donostin trikipotean egitu geha, gauzak ditugu, bai. Ja, trikipotearena gehiago gustatu zait atrakzio parkena baino, Ez zara oso zalea. Enaiz berezik izalea, beldurra ematen didate horrelako montaña rusa eta horrelakoek, beraz trikipotea asko zobeto niretzako. Utzi ditut eki Aipatu berri dugu voluntarioen gaia eta leire galdetu nahi nizun. Ea, bueno, nola gerturatzen den jendea voluntario izatera, nola egin dezaken jendeak agian ez daki... Bai, bueno, guk alde batetik voluntariotza azoketan parte hartzen dugu beti, unibertsitateek, herriek, bain dela aste bete edo bi aste Hernaniko voluntariotza azokan egon ginen, elkartearen inguruko informazioa eskaintzen eta voluntarioak alik eta egin erakartzen, eta bestalde sare soziala dauzkau, Instagrama eta Facebooka, eta webgune bat daukau ere. Eta webgunean bertan dago atal bat kolaborazioena, eta bertan izena eman dezakezu, mezutxo bat bidali, voluntariotza horren parte izan nahi duztula, eta oso eskertuak egongo ginak jende animatuko balitza. Eta nik bai galdetu nahi nizula leire, agian batzuk ez garelako hain konstiente, zer behar konkretu dituzten edo ze zailtasun dituzten gaur egun gizartean mugako adimena duten pertsonek. Bai, mugako adimen intelektualaren diagnostikoa lortzeko bi parte daude alde batetik, munduko osasun erakundeak esaten dunan arabera, koefiziente intelektualan froga objektibo bat behar da, eta munduko osasun erakundeak esaten du, 85 eta 115 puntuen artean ematen dunak koefiziente intelektualaren proban puntuazioa, hartzen da hori gizartearen bataz bestekoa eta normaltzat hartuko genukena, komila artean esaten dut normal hori, ezakiguta zerran normala. Bai, 70 puntuen artetik ematen dunak, desgaitasun intelektualaren papera edo lortuko zuzenean, eta 70 eta 85 puntuen artean ematen dunak, hau da, normaltzat hartzen ez dan hori, baina desgaitasuna ere ez dana, hori da, mugako gaitasun intelektuala, proba objektiboen arabera. Diagnostiko oso bat lortzeko mugako gaitasun intelektualana beste parte bat behar da, txosten sozial bat da, eta txosten sozial hortan azaleratu behar dira, gutxienez, jarraian aipatuko ditutenen artean, bi zailtasun, eta zailtasun horiek 18 urte bete aurretik azaleratu behar dira. Eta, azken finen, zuk mugako gaitasun intelektuala daukan pertsona bat ikusten duzu kaletik, eta ez daugarri fisiko lan abarmenik ez, sindrome daun bat segituan identifikatzen duzu eta segituan dakizu, igual zerbaitetan laguntza beharko dula. Kaso hauetan, nola zaukaten zaugarri fisiko lan abarmenik, ez dituzu identifikatzen. Behaien adin kronologiko eta mentalan artean desfase badago. Horrek eragiten dira ere, behaien adin bakoitzari dagozkion bete behar horiek betetzeko laguntza behar dutela. Ezoiko egoerei aurreiteko ere arazo gukitzea dituzte, normalean betiten baldin badute lanetik etxera juteko trena hartu, eta egun hortan gelditu baldin banaiz poltsikoan diruri gabe, mugitxartelan diruri gabe, eta mobilan bateri gabe, laguntzari gabe, nik ingo nuken azan ondoko bati edo dirua eskatu edo mobila eskatu etxera ditzeko. Hauei igual horrelako egoera ezoikoak ez, normalean ematetzaizkien egoera horietan, nola aurre egin mekanismo falta. Gero ere, ekintzak antolatzeko eta egoera kudatzeko zailtasunak,
memoria selektibo oso ona daukate, beste memoria batzun kalterako. Batek agian historiaren edo kulturia general horren inguruan pila bat daki, baina gero etxean sukaldea garbitzeko zenbat produktu erosi behar ditun ez daki, esaten. Ez? Kontzeptu abstraktuak ere ulertzeko zailtasuna dauzkate, eta pixkatola etapa bakoitzean, errexago identifikatzeko, haurtzaroan izaten da, hezkuntzan eta harremanetan edukitzen dituzte zailtasunak. Horrek eragiten dira eskola porrota edo alfertzat jotzen diala eskolan askotan. Eta harremanetan familiaz gain askotan lagunak egiteko eta harreman sozial eta afektibo horiek sortzeko zailtasuna dauzkate. Gaztaroain gehiago izatea formakuntza oreka emozionala eta helduarora trantsizio horretan zailtasunak eukitzen dituzte, horrek eragiten die formakuntza kualifikazio baxua, depresioa, ansiedadea eta gaixotasun mentalak sufritzeko arrisku gehiago daukate. Eta helduaroan izaten da, enplegua lortzeko eta mantentzeko zailtasunak, guk animatzen ditugu enplegu babestuan parte hartza, ugaitz ere sutarrin dagi lanean, enplegu babestuan, eta urte pila bat damazki bertan lanean, soldata batekin, egunero bere 8 orduak sartzen ditu, goizeko 6ak eta 4 topo hartzen du, hasi lan egiten dute beste guztiak bezala, baina kontestu babestu batean daude, gerta daitezke beste egoera batzu ez, beste modu batean erantzuteko. Eta bizitza independe hortan, esan detena lehen aurretik, hirugarren pertsona baten laguntza behar dute, dirua kudeatzeko, gero pertsona arabera, baina medikutara juteko eta medikuari azaltzeko zer dan gertatzen zaitena, eta medikuak eman dion informazio hori ere, gero ondo ulertzeko, eta pauta horiek ondo jarraitzeko, etxeko bizitza, higienea, gauza asko egiteko, laguntza da dute, baina hori, laguntza horrekin bizitza guztiz autonoma eramaten dute, eta pertsona independenteak diala, baina hori, batzutan laguntzatxo hori behar dutela. Eta, lanaz eta gizarteaz gain, suposatzen dut, lehen aipatu ditugu, bai oporraldiak antolatzea edo trikboteo bat antolatzeak, ekarri dezakela laguntasenorako laguntza edo handia, ze, denok dakigu Euskal Herrian kuadrillen gaia oso itxia dela eta batzuetan zaila izaten dela, ez? Laguntasunak sortzea, hortzadarrek eman dizu gaitz lagunak egiteko eta lagun hoiekin benetako harremanak sortzeko aukera? Asko, aukerotan, beste jende zautzezu, da zan, errexagoa izaten da, ez da? Normalean pertsona hauekin asko errepikatzen den historia berdina, elkarteko bazkide guztiekin gertatzen zaigu, eskolan, askotan, ez dute koagia hori osatzen, Euskal Herrian gaina koagismo horrekin daukaguna eta sufritzen dute asko, bullyinga ez dute esango, baina antzeko bizipen oso gogorrak dauzkate eta ez dauzkate laguntasun harremanak ez dauzkate normalean, oso gutxi, lagun bat edo bi. Eta elkartela etortzen dianen eta isialdiko ekintza hauek antolatzen ditugunean behaiekin eta animatzen ditugunean etortzera, gaitzak esango dizu zema lagun dazkazu gaitz. Pilo bat. Leheno gutxi ikusten ditun, baina guain dauzkat, toki ustetan. Pilo bat. Guen komerik, hain beste jendekin egon beharra eta... Claro, nire errinde kuadrilla bat, Donostien de landeko kuadrilla dakat, eta jode. Pixkanako harreman berrik sortzea bultzatzea ditugu, eta elkartetik, behien artean juntatzea, monitorek ere jutegea batzutan, eta gabe ere. Eta behien artean harremanak sortzea bultzatzen dugu, eta denok daukagulako behar hori ez, lagunen beharra, eta zerbaiten parte sentitzeko behar hori. Leire eta ugaitz, mila esker realitate hau ona ekartzeagatik eta gizarteratzeagatik, gizartean egiten dezuten lan guztionengatik, ze oraindik egiteko asko dago, ez da? Bai, oraindik asko dago, eskerrik asko. Mila esker ugaitz, mila esker. Izan ondo. Etortzen hasia zen sentsazio ilunoren barnera egiratu gara zinau baina
jarraito dut hitz botelez arantzak kenduz horretzak esugari eta bihotz Iribarre bat hortzadar kafe bero Ta non dako gure elektriko parkea Ez dago inor nerekin eseriko dena Nire ondoan eta zirikatuko nauena Zer edozein lakure nostalgiarena Nagure zain gogor izan bada Dagetzik ez duen momentuak aukeratzen Pasadut gau guzti hau eta beste guzti oiek Nere gelako zabaian dauden arrakala guztiak Non hasi eta bukatuko diren Bakaitzik ez duen momentuak aukeratzen Pasadut gau guzti hau eta beste guzti oiek Nere gelako zabaian dauden arrakala guztiak Non hasi eta bukatuko diren Hemen ari gara Abi taldearen oinatzak entzuten, berriro egin dute, Abitarrek 2 minutu 30 segundutan, bum, aurpegien. Eta gure, bum, egin aurretik, guardiko 12ak iristen direnean, akaso, bum, pixkat egingo dugulako norabait kroketa batzuk jatera, aurrera egin behar du? Bai, esan duenean, 12an bum egin behar dugu, esan dut, zesan nahi du bum egiteak. Bomba de humo bezala esan nahi nula. Ja, beldurra manditazieran, bum egin behar dugu, ez dakit. Beldurra sentitu dut, baina gero kroketak hitza esan duzu, eta listo. Baina oraindik Guardiko 12ak bitartean asko daukago zuekin elkar banatzeko, eta, bueno, bortarako gure urrengo gonbidatu aurkeztu behar dizugu. Naiz irratian, bigarren kafea. Yo, BNG, War Denbora Mira, entzuna Eskutik helduta guazen bilo beste mundu batea inor gabe Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute Kirolari garrantzia eman izan ohi diogu txikia garenetik. Eskolan hasi eta eskola kirolera bideratzen dira aurrak. Pixkanaka azten doazenean bakoitzak kirol bat hautatzera bultzatzen gaituzte normalean eta horietan egiten dugu bidea lesioak tarteko edo beste arrazoiren batengatik kirol hori uzten dugun arte. Baina badira hainbat aur besteek haien kirola hautatzen dutenean ezin izaten dutena haien lagunekin jokatu. Zergatik kirol horiek ez direlako egokituak egoten. Parkeko mutilak gizonak biela Katuan hon joiten beti Ondiran unozen nahi duten Hernanin ordea badira urte batzuk herriko errugbi taldeak inklusioa ardatz hartuta errugbi inklusiboaren proiektua bultzatu dutela. Bertan urritasunen bat duten pertsonei kirola praktikatzeko aukera ematen zaie. Horren inguruan aritzeko eta azken egunetan gaia zabaltzeko egin dutenaren inguruan ere zertxo bait kontatzeko etorri da gurea Andoni Lizeaga proiektuko arduraduentako bat. Egunon, Andoni? Egunon. Lehen hasi dugun bezala ere proiektuaren berri ondo jakiteko lehenik eta behin galdetu nahiko nizuke nondik sortu zen proiektu hau eta nondik datorren? Orain dela 8 bat urte inguru irakurri ahal izan genuen berrian artikulu bat gai honi buruz
eta bertan azaltzen zuen Gasteizko gaztedi taldeak txapelketa batean parte hartzeko asmoa zuela, eta azaltzen ziren iruditan ere, era guztietako pertsonak, ezaugarri desberdinekin, aniztasun funtzionala zutenak, eta zutenak dena batera. Orduan, gure klubeko bi kide bertara joan ziren ikustera nola egiten zuten, izugarri gustatu ditzeien, eta orduan klubera itzuli zirenean, ekipo bakoitzarekin elkartu ziren, adierazi ziguten, han ikusi zutena, eta asmoa zutela gure elkartean hori bultzatzeko, animatuko gainateken. Eta, hortikan hasi zen, urte horren bukaera aldera egin genuen topaketa bat, Erranien justu, Gazteikoek gidatu zuten, eta haiekin batera Erranikoak, Getxokoak eta Bilbokoak ere elkartu ginen, eta topaketa erraldoia izan zen izugarrizko jende pila egon ginen, oso berezia, eta urteik aurrera, beste 3 taldeok ere, ekin genion bakoitzak bere kluben proiektuari, eta hortik abiatu zen gure asmoa. Eta topaketa horietatik, suposatzen dut, bai Hernanien eta bai Hernani inguruko herrietan, zabalduko zela, errugbia inklusiboa izan zitekeela, eta nola hasi ziren gerturatzen bertara parte hartzaileak? Errugbia beti esaten da, kirola berez inklusiboa dela, eta nik ere horrela sentitzen dut, nire veteranoetan ari naiz jokatzen, eta askotan jokatzen dugu edo talde batekin, edo bestearekin, eta edo nor hurbiltzen zaigunean edozein klubetara beti hartzen dugu eskuzabalik, eta bakoitzak dituen gaitasunen arabera jokatzen du, eta hori. Orduan, lehenengo, zure galderari zuzenean edo erantzunez, lehenengo urrats gisa, gure arduradunek egin izan zen inguruko erakundeekin harremanetan jarri, bere asmoa azaldu, eta orduan, erakunde horietatik, Atzegi, Gautena, Uliazpi, horietatik hasi ziren hurbiltzen. Eta gerora, norbanakoak ere, familiak, eta gure ekimenaren berri jakin zutenean, hasi ziren elkartzen, eta horrela nolait sendotu zen gure proiektua, gure talde berrairatzailea. Barkatu June. Galdetu nahi nizun ere, zea dinetako jendea gerturatu zaizuen? Orotariko jendea etorri da, gazteetatik ikasita edo? Hasieran hasi ziren gazteak esaten dudanean 14 urtetik berakoak ere, asko xamar. Gero hietakoren batek jarraitu zuen ohiko taldean, eskola kiroleko taldean, eta hori da gainera helburuetako bat, talde honek zubi lan egitea, berez referentziazko taldetan gero jokatu ahal izateko, edo referentziazko kategorietan, gaitasun fisikoak eta teknikoak eta aukera hori ematen baldin badio. Baina, hasieran izan ziren haietako askok utzi egin zuten, probatu eta utzi egin zuten, hori normala da, eta beti esaten dugu, etorri, probatu, eta gustora bat mazera jarraitu, eta bestela, primera, mitzat elkar ezagutu dugu. Eta geroztik jarraitu dutenak, bakarren bat bada gaztexeagoa, pare bat baditugu 14 urtetik berakoak, baina beste guztiak 14 urtetik gorakoak. Bataz besteko adina 20 ingurukoa edo horrela esango nuke. Eta bertan ibiltzen gara, gizonezko, emakumezko, neska, mutil, eta adin desberdinetakoak, nire bere, veterano eta ez nahi zarrenetakoa, baina zarrena ez, baina gazteak ere, baditu orduan denak elgarrekin ibiltzen gara. Oso aberasgarria da hori, esperientzia hori, ez da, bizitzaren aukera, bizitzak ez ditu aukera asko, ematen horrelako esperientzia bat izateko, eta nik uste dut denontzat dela hori lagungarri eta baliagarri. Horrandoni badira, ez? Errugbiaren kirolari lotzen zaizkion jarrera, balore, izakera propio bat, ez? Kirolarena. Eta kaso horrek batetik ezinbestean behartzen du kirola inklusiorako bide horretan, ez? Bada, esango nuki, kirolak berak badituen baloren urrengo pauso naturala hori egitea. Hori da alde batetik aldera, eta bestetik, badagolako mito bat errugbiaren gogortasun, inpaktuarekin eta bestela, eta akaso horrek ere sortzen du alako zalantza bat, esateko, baina benetan inklusiboa egin daiteke errugbia, badagoela, ez? Bi errealitateen arteko talka moduko bat edo, ez? Bai, gogoan dauko eta horreneko topaketa gure izan genuenean, gurekin egon zen Gasteizko gizon bat, orain dela hilabete batzuk zendua, eta oso gogoan daukaguna, eta berak esan zigun errugbi ezagutu zuela semea gonbidatu zutelako parte hartzera, eta hasiera batean berak ere zuen inondik inora naiz, hori zeuzkan aurre iritziak errugbiari buruzkoak, egia da, kontaktuko kirola da, gogorra da, segun ze mailatan jokatzen den oso gogorra, baina mailaren arabera ere asko egokitu daiteke.
Eta, berak aurreneko unetik esan zigun presta zaitezte, hori, gurasoen gandik, nolabait beldurroiek edukitzera, ze nik neuk edukizan ditu beldurroiek. Baina, berak deskubritu zuenean, azkenean ze aukerak ere ematen dituen, ze egia da, arrisku horiek hor daudela, eta gogortasun hori hor dagoela, baina jokatzeko moduak ere aukerak ematen ditu oso maila desberdinak aldi berean, eta jokaldi berean ere, txertatzekoak. Eta orduan berak hori ikusi zuenean, bera ere nolabait gelditu zen maite minduta kirolarekin, eta bera ere jokalari bilakatu zen, eta nik Zeleian ezagutu nuen, eta urte askotan ibili izan zen Zeleian orduan. Hori niretzat oso bitxia da, eta azaltzea zail izaten da, eta orduan beti gomendatzen dugu, interesa duen edo nor joan daile entrenamenduren bat ikustera, edo partiduren bat ikustera, ze horrela ulertzen da. Eta jokaldi berean izan daiteke fase bat oso, teknikoki exigentea, aurrean datorrena gogor datorrela, eta teknikoki ondo geratu beharra, ondo plakatu beharra, eta arek pasea edo jokoa zabaldutakoan, agian iristen zaionak daukan joko erritmoa oso geldua izatea. Eta orduan, ura geratzera doana ere hartara egokitzen da. Eta horrengo fasea berriz bizkortu. Orduan horrelako gora berak izaten dira partide bakoitzaren barruan eta jokaldi bakoitzaren barruan ere. Eta berez lehen hasieran egin diazun galdera horretara itzulita, errubiek badi berezitasun hori oso fisiko eta jokamolde desberdinak eskatzen dituela, oso desberdina da, egalean korrika lasterka batean joan behar duenaren lana edo melean lehenengo, meletan guk ez dugu bultzatzen, jarri bakarrik egiten gara, baina aurrelari bezala, lan fisiko gogoa edo gogorrago egin behar duenarena desberdin izan daiteke, naiz eta momentu askotan batak bestearen egin behar izaten duen, edo joku irikitzailearena, edo badude oso fisiko desberdinak. Guk ikusten dugunen norbait esaten dugu, hau ez dakit pilierra izango da, arroina, edo hau egalekoa izango da, edo hau uztartzerdikoa izango da, askotan fisikoaren gatik aurre ikusten dugu ze jokutan ze postutan joka dezaken. Hala ere hori gero eta gutxeo gertatzen da, ze mundialak ikusi baituzue, dena dira metro 80 gorakoak, oso azkarrak eta oso giertsuak, eta ez dago iaia potolorik ez dago, gizenik ez dago, naiz eta askoi eta gazteleraz gordoz esaten dieten, zidatere gustatzen hori, baina hori oso fisiko desberdinak eta jokamolde desberdinak onartzen dituen kirola da. Eta horrek berak aukera ematen du, baita hasi berria ere sartzeko taldean, beti ere, denok behar izaten dugu laguntza, hasi berriak eta hasi berriak ez garenok ere bai, baina batzuk gehiago behar izaten dute, eta horren hasi berri bati agian laguntza gehiago eman da, izan daiteke baita ere, Zeleian sartzea eta berak bere ekarpena egitea. Horren hori da ezaugarrietako bat. Eta gero baloretan esaten duguna bestea begirunea da, errespetua, jokuak berak, epailearen lana oso zaila da, eta epailearen lana errazteko eskatzen duena da, berarekin hitz egingo duen pertsona bakarra kapitaina izatea. Horren, ez du edonork hitz egiten epailearekin, nun eta ez den, momentu batzuk izaten dira, agian pixkate zeragoak ez, lasaiagoak eta bromarako aukera ere geratzen da, eta hirugarren demora jakina, epaileak ere horregoten dira, eta parte hartzen dute, eta egin hitz egiten da, baina jokuan ez dago protestarako aukerarik gainera, errugian epaileak baduka aukera, zigor golpe bidez, jokabide txarren bat zigortzekoa. Agian aldeko izan daiteken jokaldi batean, baina protesta egin baldin bada kontrakoa bilakatu daiteke. Orduan, epaileak isildu araziko du jokalaria, baina segurazki jokalari hori bere taldekideek isilaraziko dute. Eta orduan, errespetu giro hori hor sortzen da berez, eta errespetu horretatik baita ere jokuari dagokienez, aurrean ditugun jokalari dagokienez, inguruan ditugunei, berez sortzen da giro hori, eta nik esango nuke horiek direla balio garrantzitsuenak. Bidetan galtzen nintzan, ez bazinen maitia xin, ez bazinen arrimaz heldu. Nik bai, neukala buruan, ea proiektu honetan parte hartzen duzute hainbatek, beste taldeak ere implikatzen dituzue urritasuna duten pertsonekin aritzera, denak elkarrekin aritzen zeate edo bazaudete voluntario konkretu batzuk horretan aritzen zeatenak? Hasieraz asmoa da inklusibo taldera etortzen diren jokalariekin, inklusibo taldera soilik etortzen direnekin, beste taldetan gabiltzenok jokatzea baita ere, 16 urtetik berako jokalariak baitu, 18 urtetik berakoak ere bai,
senior mailakoak ere bai, emakumezko zein gizonezko, eta veterano batzuk ere gabiltza. Hori da, abia puntua eta hori da gertatzen dena gero, baita ere gertatu izan da, agian norbaitek, lesiogatik, lehen hasieran aipatu duzu, utzi behar izatea agian beste kategorietan jokatzeko aukera hori, agian bukatzea soilik inklusiboarekin jokatzen, agian beste kategorietan dokan exigentzia fisikoa handiagoa delako eta hartara iritsi ezin duelako. Horrelakoren bat ere badago, baina hasieran dagoen ideia da urritasuna edo inklusibo taldera datozen jokalariekin batera jokatzea beste taldetan gabiltzanak. Eta horrela egiten dugu guk eta inguruko beste taldek ere bai. Eta saioak nolakoak izaten dira, entrenamenduak egiten dituzte? Astebururetan partiduren bat ere jokatzen dute? Bai. Aprobetxatu nahi dut, asteazkenero izaten ditu entrenamenduak, 6-etatik 7:30 eta aukera aprobetxatu nahi dut, baliatu nahi dut, interesa duen edonor, gonbidatzeko, lasai asko, ikustera, parte hartzera nahi baldin badu, lehen esan dugun bezala, ikusteak asko laguntzen du ulertzen zertan gabiltzan. Eta entrenamenduak oso egituratuak izaten dira, lehenengo pixkate girotze fisiko bat edo gokitze fisiko bat osatzeko beroketa bat egiten dugu. Beroketa horiek normalean jada oso ariketa finkoak izaten direnez, askotan jokalarietako batek zuzentzen ditu. Nolabait hor bilatzen dugun helburuetako bada baita ere ahalduntzea, baina ikasi baldin badu zerbait egiten, zergatik ez, bideratu, zuzendu. Gero pixkate fisikoa, entrenatzaile fisiko bat edo arlo fisikoa gehiago zaintzen duen entrenatzaile bat badaukagu, eta bere eskutik egiten ditu hainbat ariketa, azkartasuna lortzeko, oreka, hainbat horrelako jarduera, eta gero egiten du lan taktikoa eta teknikoa, posizioak, agian izan daitezke paseak edo plakajeak, edo kokapenak ere bai, eta azkenean normalean bukatzen dugu partidutxo batekin, gure artean jokatzen dugu, eta horrela, oso egituratu izaten da izaten dira entrenamendu guztiak. Eta Espainetan zure Espainia, potia, ordina zarrini. Ni hau, nunduzun berriz ere zertako, jatzarini. Zabalkuntza prozesuan ere aritu zarete, bai gaia gizarteratzen eta horietako formatu bat edo izan da bertsoarekin errugbia lotzea, ezta? Bai, hau atzo izan genuen hemen bertan, Tolosan, Leidor aretoan izan genuen saioa, bertso saioa, inklusibotasuna sustatzeko asmoz egindako bertso saioa, lehenengo aldia da horrelako ekitaldi nolait esan guretzat, gure ikuspegitik nahiko erraldoia izan dena. Egin izan ditugu, erranin bertan, edo maingururen bat antolatu izan dugu, monologoren bat ere bai, hitzaldiren bat ere bai, sensibilizazio saioak ere egin izan ditugu Ezkiaga pasealekuan Tilosetan, beste joku batzuekin. Gero guk antolatzen dugu baita ere urteroia Garagardo azokarekin bat eginik inklusibo txapelketa eta horren etortzen dira bertako taldeak, baita estaduko edo beste leku batzutako taldeak ere bai, eta azken urteetan egin dugun formatu izan da larun batez egiten da, goizez zelaian jokatu, gero bazkaltzera Garagardo azokara etorri, eta arratsaldean herri kirolak egin hasian, kalean bertan, eta horren hor, hainbat helburu bilatzen ditugu batera, elkarrekin ondo pasatzea, hori da nagusienetako bat, baina era berean izaten dugu ikusgarritasuna eman, guk aldarrikatzen dugu, jendarte inklusiboago hau eratzeari, eta horren hori eraman izaten dugu plazara bertara, eta hildo horretatik, hor badaukagu oso gertu, gugandik oso gertu dabilen bertsolari bat, pertsona bat, Agin Laburu, eta berarekin honi buruz izketan, pentsatu genuen, izan zitekeela horrelako zerbait antolatzea etortik animatu, eta Tolosako udalari eskatu genion laguntza, eta jasore bai, oso eskertuta gaude, eta Aginek lotu zituen bertsolarienak, Unai Eliza Sogei jartzaile, lan bikain egin du, eta berezia izan dena, bitxia izan dena, gaiak eskatu dizkegu hasieran aipatu ditugun erakunde horietako batzuei, ez? Hori, Gautena, Marea Urdina, Atzegi, Uliazpi, Pausoka, eta Kirole eukituen federazioari, Gipuzkoako Kirole eukituen federazioari eskatu genien,
adieraztea ia ze egoera bizitzen zituzten, bitxikeriak edo zailtasunak, egunerokoan, haiek aitzaki edo argudio gisa hartu eta bertso gintzarako gai bilakatzeko. Eta horten oso lan polite egin zuen Une Elizasuk, baitere eskertu nahi dugu bere lana, eta uste dugu oso saio polita atera zela oso pozik gaude. Bueno, tartean Maialen Lujanbio, Amets Arzaiuz, Nere Ibarzabal, Joanes Ilarregi, Jesus Marirazu eta Beñat Gaztelumendi aritu ziren kantuan, Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioko kide batekin egon ginen larun batean, eta arke, bazuen ez, alako beharra igande iristeko gogo ikaragarria, jakin badakit oso unkigarria gertatu zitzaiela, eta ondoren, utzi duela alako hau zapore gozoa gertatutakoak, ez dakit horrek ekitaldi hau errepikatzeko, antzeko bidetik bestelako pausoak emateko edo ideiarik edo piztu dizuen, edo akaso ideia hori bazegoen lehenagotik ere ez dakit. Ideia gure proiektuaren helburuetako bat hori da, gizarteratzea, nolabait helburu nagusi izango da, gure taldeko jokalariekin batera elkarteko bizitza egitea, elkartean, lehen nahi batu gara Ardoazokan lan egitea, behar den guztietan, partiduak ikuste elkarrekin, hori dena egitea. Eta horretaz gain hori, nolaita aldarrikapen hau plazaratzea, bada beste helburuetako bat. Orduan bideo hortatik, hau izan da esan bezala, lehenengo horrela maila hontako egin duguna, eta oraindik ez gara bildu, nolaita lan talde gertukoena, balorazio egiteko hori, hemendik egun batzutara egin beharko dugu, baina atzo bertan arduradunetako bati sumatzen nion gauean, elkarrekin hitz egiteko gogoa sentitzen genuen, goizean hemen egon da gero bakoitzak bere familiekin, eta bakoitzak bere bide hartu genuen, edo egun pasa, eta gero iluna barrean, bizkat berrik eta alditxo bat egin genuen, eta hitz egiten zian, urrengorako, eta beste batek ere, urrengorako, eta orduan, urrengorako hori nik uste buruan daukagula, baina ez dakigu ez noiz, zer formatu hori, hitz egin marko dugu, baina bitzat gogo hori geratu zitzen, beti nik uste du gauza, saioa oso ondo atera zela, oso ondo joan zela, barrutik bilita beti ikusten da, ontan agian findu genezaken hau, zerbait hau, beti hobetu daiteke zerbait, eta horren hor ikusi genituen jada gauza batzuk, urrengorako hobeto egiteko aukeran ditugunak. Jendearen auspo horrek ematen du ez, indarra jarraitzeko, eta atzo izan dako harrerak, eta berriro gauzak egiteko gogoak, baino badago beste gauza bat ere oso nahi izaten dela horrela animoak iotzeko, eta horiek izaten dira sariak. Eta jaso zenuten, bikaintasun saria zuen proiektuarekin, bada beste mundu bat bikaintasun saria. Horrelakoak ere poxia ematen dute ez da? Bai, gainera, izendatuak izan ginean, nolait ez ustean hartu gintuen, guk ez, batzuk aian bai, baina beste batzuk aian ez genekien ez da horrelako sariak ere bazu denik, eta, gero, proposatuen artean, entzulek erabakitzen dute, nor izendatu, eta, aukeratuak izan ginen, eta guretzat oso pozgarri izan zen, oso ekitaldi politi izan zen, eskertzeko esan ziguten edo zerbait esateko, 2 minutuko tartea geneukala, eta gutako horren batek edo zerbait esateko, eta pentsatu genuen, jokalaritako horren batek hitz egitea zela egokiena, eta oso hitzalditxo polita prestatu zuen unkigarria, gazteleraz eta euskeraz, bizkuntzetan egin zuen, oso unkigarri izan zen, hori ikusi du behin baina gehiagotan, eta zenbat eta gehiagotan ikusi horren da gehiago unkitzen naiz. Eta guretzat izugarria zen ikustea ze beste jenderekin partekatu genuen sari hori, orduan, oso eskertzekoa da, eta azkenean agian izan dezake hasiera batean pentsa genezakeena, baino garrantzi handiagoa, nolait egiten den lana aintzatesteko, gero guk laguntzak ere behar izaten ditugu, enpresenak, erakundenak, eta ze horrelako proiektu bat sustengatzeko, azkenan baliabideak ere behar dira, eta horretarako denetarako nolaiteko bultzada ematen du, eta moralki animo izugarria batzokoak eman zigun bezala, eta gero lehen aipatu duzu inguruko taldetatik, eta iritsi zaizkigun feedbackak, esan ez Jose ondo, ze pozik, sarrerako agurra eta bukaerako bereziki oso unkigarriak izan ziren, punta-puntako bertsolari hori ezegain eduki begin dituen beste bertsolari batzu, nolaite hasiera eta itxiera eman ziotenak, eta benetan bukaera oso polita izan zen, unkigarri izan zen, nolaite hau zapore oso gozoarekin bukatu genuen denok, eta horrek ematen du, animo ematen du berriz ere jarraitzeko. Gutxiegi begiratu nizu.
Andoni Lizeaga, Hernaniko Errugbi inklusiboaren proiektuko kide, eta egun hauetan esan da bezala, bazken ekitaldiaren aje gozo horretan zabiltzatela. Behonde izuela, segi lanean gogor, eta eskerrik asko gaur gurekin kafe hartzera hurbildu, eta proiektuaren nondik norako guztiak kontatzeagatik, ziur izango ditugula itzaki gehiago ere etorkizunean, eta plazarra izango da zugurian izatea. Bueno, eskerrik asko zuei aukera emategatik, eta gustora izango dugu berriro elkarren berri. Eskerrik asko ondo izan. Zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oie, te grabau todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 lagunera, zinta hori falta zen. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen dituela, eta zeinek esaten ziren ez? 5 urteko aurrak, eta etxera etortzen balen bazian, ni magisteritzako titulu duna nintzanik, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, guruzian zina, eta Parzoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera edo, aurrek egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta herriz erikapaiatik debekatuan igoratu hori. Ez dena naiz irratian, asteartero iluntzeko 7:00. Bederatzi minutu eguerdiko 12:00 eta hementxe gara Eagles taldearen Hotel California kantua entzuten. Hain zuzen ere gaurko egunez 2016an zenduzelako Glenn Frey musikari estatubatuarra. Eagles taldeko abeslari, gitarra jole eta sortzailea. Bai, abeslaria, gitarra jolea, sortzailea, bai, baina aktorea ere bai, Miami Vice telesailean eta Jerry Maguire pelikulan agertu zen, eta inoiz kontatu izan dugu, hau. Bueno, tirat Eagles taldea 70 markadako soft country estiloaren edo erakusle handi izan zen. Bazuen soft countrytik, bazuen rocketik, bazuen estilo askotatik, baina bereziki kantuenekin, Hotel California bestiarekin, itzelezko arrakasta lortu zuten 1976an, eta markadaz kantua orain txentzun da ere, ez dirudi 50 urte betetzera doan kantu bat, Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. Gainor alo bat, Hotel California kontzeptu horrekin, ez? Nik esan behar dut nerea besti gogokonetako bat. Bai, Asko gustatzen txikitatik. ere. Beti kotxean entzuten nun, eta bai hau, eta bai euskerazko bertsioa, eta bai, daukator. Gaina esaten dutenez, taldeko kide batzun arabera, abestiak Los Angeleseko goi mailako gizartean bizitza deskribatzen du edo, eta beste batzuk diote, inozentziatik esperientziarako bidai bat deskribatzen duela. Euskalo zein izango den egia, baina hala ere Hotel Californiak badu hola haunted house edo, etxe sorgindu izakera edo.
Eta esango nuke ez dela bakarra, artista edo musika talde zein zinemagile askorekin lotuta dagoen zerbait dela hori, Bai, hor badago ez, Chateau Marmont edo ez, hotel aski ezaguna, Hollywoodeko aktoren gordeleku izan zena, eta eta dena. Eta dena, bai, baina batez ere baduena gola eriotzarekin olako usain arraro bat, ez? Horre, Jon Belushi aktore eta humorigile famatuak jasantzuen gaindosia, eta ez dakit horrek eman zion ja, ez dakit, erabateko proiekzioa edo ezagutza edo kutsu ilun xamar hori, hau uste dut 1982an izan zen, eta, esaten dute bera zenduzen gelan sarritan, entzuten direla oraindik algara misterio txuak. Ez zait, batere gustatzen giro hau, baina, aipatzen hasi zarete eta aipatu beharko, badago Roosevelt hotela, hotel horrek ere badu ez, horrelako zerbait, horrelako kutsu bat, zenbait mamuren bizileku, diotenez, bertako 1200 garren gelan, Marilyn Monroeren isla ikus daiteke ispiluan, bertan bizi izan baitzen, ospe handia lortzen ari zen garaietan. Misterioaren esparru hau oso guapoa da, beldurra eta misteriozko kontua gustatzen baldin bazaizkizu, niri litzaidake batere gustatuko, hotel batera joan, eta ez Marilyn, ez Belushi, eta ez dakit zinen mamua ikustea. Eta ezin lo egitea. Hori, ni hori nintzen betxatzen. Hotel batean lotara eta ez lo egitea. Gehienez, horrela, asko jota joango nitzake, Lekunberrin badago hotel bat, eta hotela iestaran izena du, eta urtean behin egiten dute Cluedo moduko bat, zu joaten zara, horrela, ara asteburu pasa, eta ostiralean esango nuke, lehenengo gauean misterio bat egoten da, eta misterio hori deskurritu behar dute, hotel hartako, biztanlek, asteburu pasa joan direnek, bezeroek, eta misterio deskubritu behar da, eta jantzi egiten dira dena, eta oso, Noski. Nikorienekin. Bai. Borrengoan piragora. Uste dut, soilik urtea, guapísimo. Noski. Bai, kostatzen zaigunarekin, piragua plana osatzea dela, egun bakar batean 8 orduz egiteko plan bat, asteburu osoa topatzeko moduan gaudegu, bai zera? Bueno, pertsonaiak pertsona zaldatzen, informazioa pasa eta agian nolako zerbait montatu daiteke. Errelebo lasterketa bat hori, ez? Halere, hoteletan gertatzen da gauza bat azken aldian, iruditzen zait, edo ni nago, giota, kiskilloso baino. Hoteletan, giota zarata gehiago dagoela. Zarata asko entzuten diala. Hoteleak berritzen jondien einen, edo paretak oso estu egin dituzte, ateak nahiko eskaxak, eta dena entzuten da. Jo, ni hasi nahiz, orain Instagramen ikusten nahi gabe agertu egiten zaizkidalako, jendeak ze ohitura dituen hoteletara joaten direnean, horrelako ate hau sartzen dira eta grabatu egiten dute, ez? Ohe azpian begiratu behar da, ea aterik badagoen, zeztakin nungo hoteletan lehiatila bat zegoen ohearen azpian, eta orduan hortik norbait sartuko da gauean, eta baitu egingo zaitu, eta orduan jendeak egiten du sekulako inspekzioa hotelaren gelara sartzen denean begiratzen du ea ispiluen atzean kamerarik dagoen, eta nik ez dut sekula hori egiten, nik fidatu egiten naiz. Hotel bateko, gau bat hartzen balin badut, joaten naiz, atea iriki, maleta utzi, ohera bota eta esan, ze erosoa, eta listo. Baina jendeak egiten ditu, zegit. Eta loitera, hotelera, loitea. Oskotan, ez? Bueno, beste gauzatzuk egitera. Bueno. Hor, misterio eta zai gara eta hola, gauza, tino, aurrekoan zuk aipatu zenun Fargo ikusten hasi zinela. Bukatu ezu? Ez. Hasi dezu. Lortu ezu astea? Ez dauzka hasiera kreditu luzeak, baina lehenengo saiak eran kreditutan lokartu nintzen. Aste potolak izaten ari dira, lankarga handiarekin, eta lehengoan esan, Fargo ikusiko eta Fargo ikusten hasita. Baina ez bukatu baina ikusiko laiztere, gustatzen zait, nahi ikusita bukat, baina nahi berriro ikusita, nire atasko mentalakin, Zer ikusi behar dezun? Zer? American Horror Story, telesaia? Denboraldi bakoitzak gai bat du ardatz, eta uste dut bosgarren denboraldia edo dela hotel izena du. Eta orduan da Kaliforniako hotel batean gertatzen da, eta misterioak daude, eta eriotzak, eta denetarik dago, eta hori ikusi behar duzu. Horrekin, ziur ez duzura lo hartzen, hainbesteko beldurra ematen du, ezintzarela lo geratu. American Horror Story ikusten. Hala ere, Fargo aipatu dugu, egia da, lehengon Fargo ikusten hasi nintzela, baina Coen anaien beste pelikula batean bai agertzen da Hotel California.
argiarrado bat ikusten. Denok ikusi dugu The Big Lebowski. Bai. Nire txazpian bat zegoen taberna bat, egunen erdietan behintzat proiektorea piztuta, The Big Lebowski ukitzen zuena Bai. harrita, eta oso rollo guapa ematen zion. Ani pentsaketan hau Esango nuke De Sopranos telesailean ere agertzen dela Hotel California. De Sopranosen. Bai, esango nuke Hotel California izango dela telesaile eta pelikula gehienetan agertu den, edo ez, errepikatu den abestietako bat. Hemendik diote Disney... zer da, Fargo? Fargo pelikula bat da, Spider-Mander. Hemen dauzkeu... zonbat mezu dauzkagun, ez? Zertan zabizate, autofondikan hemen, ez modo radio, bai, konpondu dut. Zer da, Fargo, Disney Plusen, en solo asesinatos en el edificio. Oso gomendagarria. Oso gomendagarria. Oso ona da. Ni orain hasi naiz 3. denboraldia ikusten, eta 2. baino gehiago gustatzen zait. Neri ere. Spider-Mandarrek dio, ni orain txantxa dirudi, baina ez da, Campamento Kikiwaka ikusten ari naiz, jaja, Disney Channel serie mitikoa da. Bai. Ba, ez nik ez dut ezagutzen. Barkatu baina eskezuei agian elduxia barra batu zaituzte. Moztu inigo, moztu. Ura goxoa lata. Ba, segundu bakoitzean zahartzen gara, eta segundak aurrera doaz eguerdiko 12etara bidean, guk gaurko zagurtu bertzaituztegu hemen 2. kafetik, baina segituan informazioaren txanda, hemen naiz irratian eta bihar bueltan izango gara, asteazkenean jai egingo dugu, zaitezte gure zai egon hemen uinetan, edo bai ez dakigu. Tira bagoaz, Junior Romatik Ibarguren datorren asteleen erarte? Etortzen ma naiz, ez? Bueno. Agian piragoakin galduko naiz. Ipala, goiuri ez eizaran dia, akaso zu piragoan jongo zara bere bila? Maian. Bagoaz, agur! Keep calm and 2. kafea.